Zugu oingoz... Zaituko dugu. Zaituko dugu, bai. Guztua gaudeta. Bueno, gu gaur gatoz esatea, beti esate duguna. Emakume izatea zezaila dan. A ber, gu beti honetortzea, hau esatea, hau errebindikatzea, hau aldarrikatzea. Are gehiago gainera modu berezi batean, zere gaur hitz egingo dugu, emakumeok ze arazo dauzkagun hemen aurrekaldeko zona honekin. Tripa, sabela, horrekin, bereziki. Beraz, emakume izatea zaila balima da, emakume aurduna izatea zailagoa da. Zergaitik, lehenik eta behin ez daki fijatu zehazten baino, aurdunak beraien gorputza publifikatu iten da. Hoi lehenengo eta behin, zeatik, ja tripotxa ateatzen zaienean, zehazten da mundu guzti jeiten. Da, ikutzen. Danak azten dira, urkiolako harri izango baliz bezala, hartu dana suerti emateko olokesea, eta gainera ez bakarrik ezagutzen zaituztenak, ezagutzen ez zaituztenak edai. Nahi behin, Euskotreneko pikak ikutu zian. Eta nik izan nion, aizan, nik ikutuko eskineat, eta ez dira, eske suerti emateu, haizu ba, jukatu loteria, Osea, hori, eta gero presio izaten da aurdunen artean. Leia sortzen da. Ojo, ze emakumeak hortan, ze batzutan esatea, bai, leia dago. Eta gainera zein ama hobea izan, ja, oain dikan ama ez geanian, Hor kriston lehiak eta sortzen da, eta sortzen da, da! Guaiismoaren piramidea. Hortxe sortzen da. Eta hortxe zeintzen dute, guaietan guaienak, puntaren puntan, ba, esaten dutenak, ai, ni erditzen naturala, eukiko dut. Inarro laguntzen, eta horie daude, horta, horie dira elitea, elitea daude. Gero, ja, pauso bat berago zeintzuk aurkitzen dira. Ba, hori, epiduralaren laguntza behar izan dutenak, eta pixka flojagoa dianak. Osea, pixka bat ja hor egoten dianak. Eta gari, ja, zuzenian beran, lurrian, hor, da. Zeintzuk egon goliateke. Ba, Cesarea sekarri dituztenak, munduratu, oie, zuzenien, ez dute zerrekin, hauek ez dute zerrekin. Tor leia bat sortzen da zein baino zein guaiago izatea. Bakoitzak egin dezala alduna nahiko zaila bada bestela ez, da? Ta nahi galdetzen ziaten, nahi galdetzen ziaten. Idoia, eta zuk nola izango dezu umia? Ta nik izaten un, nik, ba nola, ba, nere amak, nere amonak, nere birramonak, emakume proto euskaldun arko bat zuluan da ateatzen balin bazitun. Nire nahiz gutxillo izango, nire erditzen naturala egingo, ez da? Eta hola txeku nintzen, arro-arro inda, noiz arte? Noiz arte. Noiz arte. Ba, erditze kontrakzioak asitzen arte. Ze, baina horrek mina hundi ematen du. Mina! Nik ez dakit, nik ez dut emeik eukit. Mira, ideia bat eiteko, emakumeako betu ulertuko zuen. Ze alde batetik da alako hileko min ikaragarri bat, ez da? Eta horri gero gehitu jozue, inoiz izan dezuen kakalarririk handiena. Bider eu kontrakzioa da. Beraz, horra zizanean, fifu, fifu, fifu. Deitu nion enfermerai. Zizan nion, Mercedes, jarrizkiezu guentxe bertan banderilak, hau ez dota aguantatzeikan. Etor duen guaiismoan jetxin berri zanon, edo nintzen ja ama ainona. Baina alare nire lanakin berri zan ditu, nire lanakin berri zan ditu. Eta, ta, munduratu nunda. Eta, rei leonen bezala. Ba, rei leon bezala hartuta. Ematen du, ze saldu digute, ze saldu digute guri. Disney saldu digute. Ematen du hor dana, ja, txorik eta kantatzen hasiko jala, eta dana, kuturu, piti, piriri. Hombre, pelikula guztiak hola bukatzen dira. Hola bukatzen dira, ez da, hori saldu digute, baino ez. Hor ez da bukatzen ezer, hor zerriten da. Asi, baina hori ez dizute esaten. Zeratik, beste umeik ez genukela ekarriko. Hori argi eta garbi dao. Tordun, hori konpensatzeko zuzaude hor kriston xoke goran jezin dezu umeoi bueltatu jatzaude pizkaba zein guetonekin. Launak ez dezaizkizu gezurretan. Gezurretan, hori lezan berda, zertako? Superbizitzeko, superbizitzeko. Lasai doia, lasai. Hiru hilabete eta gero hau dana normalizatuko data. Hiru hilabete. Hiru urte biherri zen itun tunela inola baiteko argitik ikusteko. Eta bitartien nola bizigea, nola bizigea, ama, bezala. Artu mi hemen da, bade walking dedekoak bezala. Mi hemen da kasu, ez dakizu una dan, gaua dan, ez dakizu mi hemen da kasu, nunda kasu, nola pizka bat. Baina, bueno, egile esan behar dut gero gauza honak ere ekarri dizkitela. Eta da, superbotereak. Superbotereak ere badauzkat, ama nahi zenetikan. Eta hori da, berdindu nere umiak, bueno, egun, hola, kilometro bateko gela akorazatu batian balima daude ere, berdindu, bereziki gauian, umi horietakon batek iten balima du. Ni hor, da, zentzu aragnido batekin bezala deituta, umi horri kasi noiotela, guain. Nire alde menekoai, ez zailo superbotere hori pasa, hori ere, holakoa dia. Eta gero, beste albokalte bat gertatzen dena da guraso zeanean, itzegitea astu iten zaigu. Nola asten gehitzen?
ingo du nian-nian. Naizu platanito. Platanito naizu, ordu ziro txoak tuta egoten geha. Un albokalte bada, baina hemen importantea da, eta hasierakin lotuko dut, eta da, hemen bai edo bai ziurtatu behar dezuena, emakumen bat ikusten bali mazue, euneko eun ziurregon ea aurdun dagoen. Hori aurretikan konfirmatu, ze bestela disgusto asko etortzen diata, eta gorrotok ere bai. Erdun, ze hor ere presioa daukagu emakumeok, ez da, mirari? Bai, gure gorputzakin, eta nahi galdetu izan du diate. Eta aurdun altzadetan, ba ez, ez. Ba ez, ba ez. Banik, nire komplejo handienetako bat beti nire tripa izan dura, nire mitxelina, ez? Esango genuke nik gara batean akan txokolate tabletai. Baina sauna ahun itzen, pentsatzen zuri ere pasako zitzaizula. Sauna ahun eta urtu intzitzaiten, urtu intzitzaiten. Ez egin, kartel bajartzia bazakaten, kontuz, txokolate tableta urtu ingo zaizu, ez? Abisatzia bazakaten. Baina, bueno, eta beti ibili izan naiz, beltzez jantzita, arropa lasaiakin, disimulatzen, ez? Piskat, bueno, eta urtiak papasala ahalduntzen juna izen bezala, ba, bueno, piskat aldatu da nire jazteko joera hoi. Baina, dula bi urte ezkontza bat izan nun, eta, bueno, 150 € patziaz gain, oparitziaz gain, ba, soineko bat erosi nun, baina nire buruai esan nion, mirari, soineko beltzik ez dezu erosiko. Beti beltzez jantzita, junitzen den da batea, ziento bat soineko probatu nitun, eta, bueno, aldako batian, hola, soineko bat luzia, koloretakoa, loriakin, bueno, ispiluan aurrian jarri eta arroin da, hau bai emakumia. Bai, emakumia. Ze gutxitan esate jogun gure buruai, hau bai emakumia, ba hoi esan, asko esan, zuen buruai. Eta hola, neola, arroin da, dendariak oso ongi geratzi zaizue, baino, faja batekin hobeto. Joder, ze bajoia. A ber, nola, oso ongi baldin badakat, ez? Ez, baino, faja batek, eta hoi da hitz magikoa, lodilek asko entzun dugun hitz magikoa, faja batek estilizatu ingo zaitu. Eta hor duen, klaro, ni oso aldun duta, baino zein hon hartu, pagatu non soinekua, eta zein zen, mertzeri batea, jo. Faja erostea. Presioa, presioa. Presio hortan bizi galako. Eta sartu nintzen mertzerira, eta kaixo egunan, bai egunan, faja banei nuke, bi emango izkizutanik. Bueno, ez, ustez, batekin. Ez, bi modelotanik. Ah, bale, bale. Eta hor duen, ateaz izkian, bi faja mota, ez da? Lehenengo, braga altuak, ez, oso altuak, ez, hola, gora nio iristen dien oitakoak, eta gero beste olako tela zati bat, eta ikusten du nun, netzat igual, ez du xamarra zela, ez, eta esan nion, igual beste talla bat gehiago. Eta hor duen esan zian, lodiok entzun izan dugun beste esaldi magikoa, lasai honek eman iten du, honek zeritu iteu. Eta esaldi horrek emateizu konfiantza bat, horrek eta bakero elastikuek, horrekin mundun bukai erare jun posilezula. Hor duen sartu nintzen, bi faja kartuta, aldagela karratu, txiki oitako eurrezko, zera, oitako batea, eta esan, bueno, lehenengo, praga faja, oida izautzen una, eta oitako bat probatuket, bale. Asi nintzen, hanka bat sartu nun, bestia sartu nun, eta belaunetan jo ongi. Eta ja sartzeko salto txikikin berdi. Beka, da, beka, da, hor. Nik uste, lau bat saltotano sartzen dela. Ze pasatzen da, faja batekin? Grasa ez da desagertzen, lekuz moitzen du. Orduan, beti gora moitzeizu, klaro, faja ez da gora nio iristen, hemen zeateaz, eta azte zea sartzen alde batetik, bestetik antzen, ez dutzen aizaizu, aurpegiko koloria aldatzen, ja gorritik an morea pasatzen dut, hau ez. Kentzezu, gainak atzeizu, hola dena, enrollatua teitezu hor, da, da, da. Bakizu, hoi ez dezu lehosiko. Orduan, bale, hoi ez dezu, eamango, bale. Artzezu bestia eta hau nola jazten da, ba. Hau errezatzen bezala, hola jarri, da, honean nio ongi sartzezu. Gehoia, hortik aurrea, arnasketa oso garrantzitsua da, oso garrantzitsua. Joga eta juten batzate, ba, faja jazteko beto. Buelta gaztetan. Da! Ez da bizu nola, baina sartu jezu. Sartzezu. Ja, arnaza moztu jezaizu. Ja, ezin dezu itzegin. Kustu, arnaza hola pixuat. Artezu, baina ja, enbasada al vazio. Horuntza horreztu estu inda, nik egitan 40 minutu pasako nitun. Eta pentsatzen nun egitan itia, baina saio guztia beharko genuen. Urrengon berezi bat iten degunean. Baina zu hala zabetezak, bale, hau nola kentzen da. Artezu, kontrako bidea, klaro, zure buruakin borrokan inberdezu. Azta ze iruñako erraldoia baina buelta gehiago ematen, kinkikanka bazterraten dariak, ongi zaudetazu, bai, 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 da! Kentzezu, eta esatzezu, a ber, mirari.
Bizitza hontan praktikoa izan behar da. Bizitza hontan praktikoa izan behar da. Zu ezkontza horta jun. Eta ligatzen baezu, faja honekin junta, noizko kenduko ezu. Jaro? Eta kentzen dezunean, hartuko ezun lasaituakin zeingo ezu. Lo, ez du konpensatzen. Ez du konpensatzen. Ez du konpensatzen. Orduan bizitza hontan praktikoa izan behar da, eta nik ez da justetola gomendatzen, ba, fajaik erostia. Oida. Eta hausena zan, esan egin una, eta urrungoan ingo deu fajarena ja, egitan. Insitu, esan ditana. Eta, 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 eta,